Y para el A1 que vengo de vueltan Hearts of Iron lauarekin eta herriaren eskaera dela, eskakizunez edo eskaera dela eta egingo dugu tutorialtxo batzuk, vale? Pizkat movida dana azaltzen, porque ematen duena baino paradox bete egiten ditu joko komplikatuak, vale? Punto. Osea, ematen dutena baino komplikatuak dira. Oso entretenigarriak behin ulertzen dituzuenak eta saiatzen zarera jolasten, adibide bat, beste bategatik. Neu daukat parti bat Alemaniarekin, dun daukadan Europa guztia, Italia nirekin dago, obviamente, eta Britania ondia fascista matxen bat egonda, eta Britania fascista da. Baina, bueno, Polonia nirea da, Frantzia nirea da, guztia nirea da, Grecia nirea da, Turkia nirea da, Iran nirea da, Afrika dena nirea da, basikoki, eta sartuta nago, konkretuki, onarte, Alemaniarekin, laguntzen Japoniarrei pizka eta arazoa dituztelako. Baina, hori parte bat da, eta horrelako mobidak eta jolasteko erakulertzen duzunez, ja, joanako zarete horrelako gauzak egitera. Bueno, saiatuko naiz izatea oso astunak, tutorialak, bale? Saiatuko naiz. Bakit esatea erreza dela, baina ez da inerreza egitea. Ez direnak astunak, bale? Hasiko gara menuetatik eta joango gara pizkana pezkanaka. Ez dakit zenbat denbora hartuko duen tutorialak egitea, bale? Igual, 2 saio, 3 saio, 4 saio edo 40 minututako saio bat. Ez dakit nondi nola eraman, bale? Hasiko gara nik uste simplenetik eta usteok dakigunak, bale? Goian eskumaldan dekogu data jatzen duen zera eta denbora harinago pasatzeko eta geldoago. Niko bendatzen dizu eta hasieran bostean izatea, ikusten duzuenez, harinago pasatzen delako, harinago egiteko investigazioak eta guzti hori, bale? Joango gara, gero, lasaitasunez, azaltzen da investigazioena, eta bar, bale? Gero guretan saltzen zaretenean, bale, nik bostean eramaten dut normala, eta gudan nagoenean, 3an eramaten dut, 3 izaten da, iruan, gutxo gara, bera, inkluso, igual, bian, depende. Hori ja, bakoitzak enteratzen den erritmola. Musika kentzeko eta jartzeko, edo hurrengo pausura, edo zende musika, edo behitu hautatzeko behitu, hau ez nekien neu, hau olaintze bertan, tema del eje eta jartzen da, mira, pizka, bale, kenduta dago soinua, bale, jartzeko, kentzeko eta bar. Armada ikusteko informazioa, marina ikusteko informazioa, eta hegazkinen gauzak ikusteko informazioa. Logora kenduta daude mod bat dekodalako, periziki honen ikusiko duzue, eta da tentsio mundiala, bale? Gero eta tentsio mundial gehiago, eta gero eta zuek tentsio mundial gehiago sortu, errezago izango da bestek zuri erasotzeko, bale? Hau da, zuek joaten zarete estatuak bere ganatzen. Adibidez, imaginatu, bat-batean orain Finlandian eganatzen dut. Nik gudazteagatik tentsio egotzen da, eta Finlandia beragatzen dudanez, eta irazten dudanez, tentsio egotzen da. Orduan beste estatuak azten dira esaten. Igual, Errusiarekin kontu zibili behar gara, porque Finlandia berganatu du. Kontu zibili behar gara, ez lagun, no? Vale? Horretelako da, besterik gabe. Menu principala eta bar, bale? Ez dauka komplikaziorik. Ikusten duzunez zuma, hautzera eta aurrera, zagua eskrola edo, ez? Dut eskrola ditzen zitzaiola, ja, elzen berra daukat, bergauza buruan. Hemen ikusten duzuenez, sarbide edo pizka bat, sarbide antzekoak dira, bale? Hemengokoak, bale? Orain sartuko gara hauekin. Hau da, sarbide hau esan nahi du, investigazio ranura bat, edo gehiago, libre dituzula. Bale? Bi eratara, edo sarbideari emanez zuzenean, sarbide honetari, ikusten duzunez hemen sartzen dizue menu honetan, edo pestaina honetan, hau da investigazio pestaina, ezken finan dela pestaina berbera, bale? Egiten dizuna da, jozten bat zaude, hemen eman beharrean, hemen ematen diozu eta plaska, eta aldatzen duzu. Hau da, hau esan nahi du, fabrika zibila libre aske daudela, bale? Bi fabrika mota daude.
fabrika zibilak eta fabrika militarrak, bale? Zertan desberdintzen dira. Fabrika militarrak erabiliko ditugu armak, tankeak, hegazkinak, itsasontziak eta bar egiteko, bale? Hemen, menu honetan. Fabrika zibilak erabiliko ditugu, aldiz, herritarrentzako produktuak egiteko, bueno, horiek guk ez ditugu berez ikusiko eta ez dira oso kontuan izaten, erabiliko ditugu komertziorako, bale? Fabrika sortzi, edozeineko sortzi, adibidez, petrolio sortzi unitate, fabrika zibil bat kentzen dizut, bale? Eta horretaz aparte, fabrika zibilak erabiliko ditugu eraikinak egiteko, bale? Eraikin ezberdinak egiteko, gure lurraldetan zehar. Orduan, saiatu behar zarie, argita garbi, saiatu behar zarie pizkat, ekilibrio bat izatea, fabrika militarrak eta fabrika zibilen artean. Egin dezakezue baita ere, fabrika militarretik zibilalera pasatu eta aldrebez. Bale, jakin dezazuen. Pestaina hau edo sarbide harin hau, esan nahi duena da, astilleroak libre daudela, bale? Astilleroak, portuak libre daudela, bale? Bueno, portuak ez, astilleroak eta gero daude portuak, gauza ezberdinak dira, baina, bueno, portuak dira zuk hemen markatzen dituzun puntuak, zuk portu bat izateko, eta gero astilleroak dira zuk portuetan edo, portuen zonaldo horretan, edo beste dozein tokitan, kartzen dituzuen fabrika, azken finean astilleroak dira fabrika militarrak baina itsasontziak egiteko, bale? Holan, simpleki azalduta. Portua egiterakoan, ez behinditasuna da, zuk portua, egitzen duzunen, zuk esaten diozu, makinari, hori dira puntu bat, nun zuk eraik edo fabrikatu duzun itsasontzia, hor espauneatzeko. Aldiz astilleroa da, fabrika militarra baina itsasontzetako, bale? Hau da, toki bat, nun marinaren tropak ere egiten dituzun, bale? Marinak, esan nahi dut, marinak, soldaduak kenduta, bale? Marinera kenduta, bale? Itsasontziak, kruzeroak, akorazatuak, destruktoreak, submarinoak, itxaso urpekoak uste zira submarinoak, ez baina beltzartu. Zer dakit, gazkin ontziak, horrelakoak egiteko, bale? Bueno, hau zer esan nahi du. Honek, bendu zerbide harin hau, esan nahi duena da, enfoke nazionalak jarri ditugura investigatzera, bale? Zer dira enfoke nazionalak, bale? Enfoke nazionalak dira investigazioan txekoak, bale? Dira investigazio konkreto batzuk, nun zuk zoaz zure estatua gauza batera edo bestera bideratzen, bale? Konkretuki topatu izango dugu gure estatuko banderan, bale? Hemen, eta erekin zen zaigu menu hau. Ikusten duzuen ez da azkenean gaztelerazko arbol teknologiko antzekoa, baina gauza ezberdinekin. Honek zer egin dezakegu? Bueno, guk joan gara gure estatua era batera edo bestera eramaten. Eta honek, bale, gauza hau, edo sistema hau, edo zuaitz hau, edo zuaitz ezberdin hauek, lagunduko digute gure nahietarako. Adibidez, Errusiarekin zen izan daiteke ideia ona. Badibidez, izan daiteke ideia ona aztea fabrika hemendik, bale? Finalización del plan Kinkeltal eta gero zurazki uraletara eramaten. Gauza da, hemendik eraman da, beste investigazio randora bat irabazten dugula, eta horrek investigazio gehiago eramaten digu, eta harinago egingo ditugula adibidez, edo harinago izango ditugula armago behagoak, eta gero hori burruketan abantai emango digute. Orduan, jolaztu behar dugu pizka bat guzti horrekin. Bale, orduan nik ja emango diot, ikusten duzuenez, denbora bat irauten du, hau dira errekizituak, eta hau da ematen diguna, bale? Smolensken, ematen dizkugu bi eraikin, añadirut bi eraikin, direla bi fabrika zibilak, eta ufan beste bi fabrika zibila. Orduan, 70 egun pasatzen direnean, lau fabrikoiek emango dizkigu. Inciso, parentesis bat.
Vale, parentesis bat. Lehenik eta behin. Edozein duda, komentarioetan utzi, eta saiatuko naiz, edo komentarioetan erantzuten, edo hurrengoko bideoan erantzuten, porque batzutan izan daiteke pixkat komplikatua, komentarioetan erantzuteko, bale? Orduan, ni joango naiz ikusten, eta hurrengo bideoetan joango naiz erantzuten, edo erreza bada bertan saiatuko naiz esaten erantzuten, bale? Bigarren puntua, ikusten duzuenez, ez da Hearts of Iron normaleko irudia agertzen, bale? Hemen. Mod bat da, gertzen dituela, Gears of Panzerreko pertsonaia, bale? Kasu honetan Errusia naizenez, eta Gears of Panzerrean Errusia representatzen zuena Katiusa zenez, postdata ikusi Gears of Panzer, bale? Katiusak egiten du eszena super on bat Katiuska kantatzen, bale? Osea, ikusten duzu nolakoak diren umeak tankeak eramaten, ba, imaginatu Katiusa izbi batetan, hortik hau bebi bat, eta horrelako movidak, eta bat batean Katiuska hor de fondo kantando ditu, eta, bueno, en fin. Mod bat dela hau gehitzeko, bale? Adibidez, Alemanian, tegogu joder, sako abizena, Mao, dela protaren arreba, Frantzia, nustu segura beste bat, ez banabiltzatu, bai, Eclair, Inglaterran dekogu peko, eta fascistak irazten badute beste bat agertzen da, Italian beste bat dago, en fin, mod polita, bale? Zuek ikusteko. Eta anima ikusteko. Jarraituko dugu. Ikusten duzuen ez, enfoka jarri dugun bezain pronto, automatikoki desagertu zaigu hemen zegoen iruditxoa. Bale, hau esan nahi duena da, ez dituzuela, ikusten duzuen ez menu irikentzen zaigu dela menu hau, bale? Dela errekrutatzeko tropak, bale? Honek ez nahi du ez zaudetela divizioak errekrutatzen, bale? Eta divizioetan funtzionatzen du, bale? Gero aurrerago esalduko dugu zuek geratu direla divizioetan, divizioak direla zuek errekrutatzen zuenak eta esperatzen duzuena divizioak direla, bale? Hearts of Iron 3an divizio bat lau unitatez osatzen zuten. Hemen dira bi lau bost, bider bost, uste lau, bost hori da, osago eta bost. Bale? Koste bat dekote, argitea garbi, eta hori bueno, koste bat dago, denbora bat tardatzen du, eta gero zenbatero, x0, hor desplegatu dituze, bale? Aurrerago, sartuko gara sakonago, gauza horiek azaltzen, bale? Pizkinaka, hasiko gara pizkat pasikoarekin. Pizkat dena ikuste eta pizkat gainetik ulertzea, bale? Gero sartuko gara sakonago, adibidez, menu honetan guztia azaltzera, hau ezberdintasuna, galde batetik bestera, eta bueno, guzti hori ja aurrerago joango gara, pizkanaka azaltzen, bale? Orain geratu, hau bilketzen dizuela, errekrutazioarena. Hau behin jartzen dituzuela atleplo batzuk errekrutatzen, ba, ia jaztuko sari horretaz, baina, bueno. Divisiones sin asignar, hori da. Honek esan nahi duena dituzuela, hemendik, nunbaiten, divizioren bat, soldaduren bat, bale, unitateren bat, divizioren bat, esteko zuela frente batetan, ez? Frente batetan, hori, mando grupo batetan jarrita. Bale? Hori nola konpontzen da? Oso simplea da, bale? Guk egingo genukena da izango litzateke tropa batzuk hartu, adibidez. Niro entxaberten interesatzen zait, azteko, hemen aliatuak ditugu, orduan, interesatzen zaidana da, zonalde ia guztionetako tropa hauek, bale, adibidez guzti hauek, direra 26 divizio, bueno, hartuko ditugu ya denak, porque total, bale, 30 divizio hauek, mando batetan zertzea, bale, orduan, nola egiten dugu, bueno, hautatxe ditugu, interesatzen zaigun tropak, eta gero, plus, gurutxera. Eta listo, automatikoki topa guztia hauen mando batutan sartuta daude. Bale? A ber, sartuko gara hau azaltzera, pizka basiko ikusten dudalako, bale? Baina edozein duda berriz ere mesedez utzi komentariotan.
Hemen ikusten dugu, ditugula gure dibizio ezberdinak, haien egoera, haien suministroena gero sartuko gara beranduago, bale? Ze mota den, bale? Infanteria, blindatuak, saldiziak edo dena delakoa, bale? Eta izena, esperientzia, denbora batetan geli daudenean atrintxeratu egiten dira automatikoak, hori bonifikazio bat ematen dira eta bar. Eta izenak eta tekla honekin kentzen duzu mando horretatik. Bale, hemen hautatu aldezako dena, edo bat, edo dana. Honek esan nahi du, honek entrenatuko dira. Hemen hau da planak, guk planak, hauek, bale, hauekin, jolastu aldugu plana batzuk eramateko, bale? Eta ben dira hiru egoera, normala, ekilibratu ba, bale? Saiatzen, baina pizkator erreta guardian geratzen, en plan super agresibo, bale, egongo bazine bazela hor Battlefield'an jolasten, edo Call of Duty batetan. Eta prudentea, bale? Astiro doana, saiatzen dena, pum, erasotzen dugu, irabazten dugu, geritzen gara, bajak errekuperatu egiten ditugu, berriz aurrera, hemen abantaila deko gurako, pam, bale? Eta esango duzue, rebaute, bale, divizio batez, ez? Mando bat sortu duzu, bale? Ez da antzinako, ez da Hearts of Iron iruko mandoa bezala, bale? Hearts of Iron iruan egiten zenuena zen, adibidez, bale? Hearts of Iron iruan egiten zenuena zen, HQ bat edo frente bat diseinatu, bale? Un gazteregaz teatro de guerra deitzen dana, bale? Diseinatzen zenuen, bale? Atzen zenituen, eta zenituen zenituen, hainbat proiektzen zaten zuen, esto va a ser el frente de guerra Rusiar-Japoniarra, maudibidez. Bale? Eta hori egiterakoan HQ bat, unitate bat sortzen zitzaizun HQ izenekoa, bale? Eta gero jazten zinen, soaitzak bezala desplegatzen mandoak, bale? Adibidez, HQ horretatik bilatelatzen ziren, zirela subkomandanteak, adibidez, horietatik bakoitzak lau zituen, adibidez, bi general, zituen bakoitzak ez, bi ofizial edo bi general. General bakoitzak lau subkomandante horrelako subkomandante ez, lau kabo zituen eta kabo bakoitzak zituen igual 10 soldadu, eta horiekin jolazten zuen frente horretan. Hemen hori aldatu egin da, bale? Barkatu estarria. Bestera estarria lertu egingo dut eta lanerako behar dut. Hemen egiten duguna da, mando grupo bat jarri, guk aldatu aldigune izena edo zuen momentutan, eta egin dezakeguna da hemen zuzenean hemen klikatuz ofizial bat ezarri, bale? Ikusten dugunez, baita ere mozak generaletan jartzen da, eta general bakoitza, bale, habilitate ezberdinak ditu. Ikusten duzunez, adibidez, hau, especialista invernal, líder de panzer. Hau interesgarria da, baina bakarriko betaloan hartzen ditu. Joango gala, habilitate bakoitza, gauza ezberdinak ditu, bale? Abantaila ezberdinak. Kasu honetan, especialista invernal, desgaste invernal minus 50%. Bale, adibidez, hori interesgarria da. Oso interesgarria da, adibidez. Zeren eta zonalde honetan kontuan hartuta neguan, kristo, negua egongo dala, ba, euneko 50 bat desgaste, euneko 50 bat gutxiago sufritza oso interesgarri helduko zaigu edo ingo zaigu. Eta dugu eta ere daukan líder de panzer, velocidad de blindados plus 5%, orduro, hau da, atik bera, ordu bat tardatzen badu tanke bat egitea bidai hori, horrekin kaltardatuko du euneko 5 bat gutxiago. Hau da, itxoen, errezago, zuek ulertzeko errezago. Imaginatu, A puntutik B puntura, 1 minutu behar dituela tanke bat, heltzeko. Ba horri esker tardatuko ditu bakarrik, largo eta 15. Bale? Abantai oso da. Eta gainera, tanke divisioen erasua euneko 10
gehiago izango dute, hau da. 10 badauka eraso, 11 izango da. Ostia, ez da ezer gutxi, Ez da ezer gutxi eta horrek abantaiak emango digu. Ikusten duzenez, bosgarren nivelan dauka gainera, eta horrek emango digu erasoa plus 125 eta defentsak plus 125, beste bi habilitate horietaz aparte. Osea, ez dago bat ere txarto. Hauek, kasu honetan nivelarena da generalean. Vale? Zer daukat negatibo? Bakarrik 24 soldadu, 24 divizio izan alditura bere manduan. Azten nivela egoaldiogu, baina habilitateago galduko ditugu. Kasu honetan, 24ekin gutxi gora bera nahiko ondo dago, beraz, asignatuko diogu, eta gertatuko dana da, gehiagizko soldadu daudenez penalizazio bat sufrituko dugu. Orduan, gure kasu honetan, kendutuko ditugu tropak, bale? Bi hauek aterako ditugu. Ok, eta ok, bi, lau, bost eta 6. Bauek adibidez kenduko ditugu. Eta era horretara ja ez du, ikusten duzunez ja ez du penalizazioarik jasoko. Vale, nola doazte, nola funtzionatzen dute planak. Oso simplea da. Orokorrean, gehien bat nik uste dut, gehien bat erabilko duzuna izango dela hau, azenak linea de frente, egingo duzuna da hau hautatu, vale? Eskerrekoarekin hautatu, ikusten duzunez berde antzeko bat jarko da, eta bieratara indezakezue. Ikusten duzunez borde honetara biltzen baduzue, vale? Zuzenean hartuko duzue, frente ikusten duzunez, frente guzti hau egingo duzue automatikoki, eta tropak frente horretan zehar banatuko ditu, vale? Ikusiko duzue. Plaska. Eta, bueno, bitu, kasu honetan frentea justo onarte egin digu, interesantzen zaigun punturaino. Vale? Eta hartuko, bueno, interesantzen zaigun bakarrik onarte. Porque hau gure aliatuena da, eta hemet aliatuak sartu aldira defendatzela. En fin. Orain imaginatu, zergatik, frente hori aldatu nahi dugula, vale? Zabatu nahi dugula eta frente berri bat ezarri. Nola egingo dugu? Oso simplea da. Bueno, bai, berdin du. Nola egingo dugu? Hartuko dugu sakarrontxe hau, klikatu eta pop! Kenduko da, vale? Orain imaginatu interesatzen zaigula frente hau haunditzea dena delakoa, vale? Uste dut, egin aldugula, ez, aldatzen da automatikoki eta galtzen dugu hori da. Galtzen da frente hori, bale, ez ebez. Orduan ezin zen haunditu. Ez, bale, egin dezakuna da, simpleki hor geratuko ditzatek. Bale, orain imaginatu bakarrik frontea onarte jarri nahi dugula. Lehen gondon genuke, hartuko genuke hau, baina eskerrekoarekin egin beharrean, eskumakoarekin, hasiko ginateke, frentearen borde honetatik, interesatzen zaigun tokiraino. Vale, kaso honetan, interesatzen zaidan tokia onarte danez, hor. Eta lehen topa guztiak, linea honetan esperatuko diratezke. Vale. Ipro de Manchuria. Imaginatu, sortu nahi dugula, zergatik, utxe nahi dugula igual, haiek, eraso horret, hasierako eraso horret, haiek irabaztea, vale? Eta guk erretiratzea. Orduan, jarriko dugu, linea de retirada adibidez, margotuko dugu adibidez, eskumakoarekin, eta onarte adibidez. Orduan, sin divisiones. Hori da. Ah, vale, kentzen da. Ba, imaginatu, itxoen, ondo egingo dugu, eman segundu bat. Vale? Imaginatu, ba hori. Zozergatik erretiratu, uste dugu, gure topak erretiratu behar ditugula. Goaz, galtzen adoena dalakoa, eta uste dugu, gure topak erretiratu behar ditugula, badide, sonalde honetara. Guk egin genukena, zengo litzateko lan, plaz. Lerro jarri. Eta ikusten duzunez esatzen dugu sin divisiones. Vale, imaginatu hemen galtzen goazela eta esaten dugu erretirala, toki txikiago batela, eta ingo diogu pizkat, adibidez, kaso honetan bezala, ingo diogu un poco de cuello de botella, vale?
Nola aldatzen dugu gure topak divisionetatik divisionetara, bale? Bueno, frente honetatik frente honetara, simplea da. Hartuko genuke hau, botoi hau sakatu, eta top, listo. Jazta, horren gure topak lerro honetan jarriko dira, bale? Hasiko dira txera joaten, eta punto horretan jarriko dira. Hau adibidez nik ez dut inoiz erabili. Hau adibidez ez dut inoiz erabili guarnizoarena. Eta hau argita hori kentzeko, divizio horretatik kentzeko. Vale? Hau ezabatzeko. Gero deko hau editatzeko adibidez hau zan. Adibidez hau hemen nahi dugu benetan hor bukatza orduan hartuko dugu hau. Eta losatuko dugu arte. Kaso honetan ez zait interesatzen. Así que egingo duguna da hau kendu eta lehen genokan bezala jarri. Vale? Onarte. Hor arte. Vale. Gero ikusiko dituzue beste bi hauek, vale? Hau da desembarkoak egiteko. Nola? Oso erreza da. Ikusten duzuenez, hau klikatzen dugunean, puntu konkretu batzuk argitzen zaizkigu. Vale? Portuak direra. Portutan, itxasontxeak ateraz aparte, topak bildu alditugu desembarkoak egiteko. Nola? Bueno, egingo genukena izan litzateke hemen eskerrak klikatu. Eta gero ikusten duzuenez, kosta guztiak berdez esatzen zaizkigu. Orduan, egingo genukena, imaginatu Osakan desembarko bat egin nahi dugula. Pam, eskumalkoarekin. Edo eta hemen, kosta Osakako guztonetan hor desembarko bat egin nahi dugula. Plaf. Eskumalkoarekin eta listo. Eta ikusten duzuenez, automatikoki hau jartzen zaigu. Horretaz aparte, desembarko bat egiteko bari izango duzue bai konboiak eta itsasoko zonalde hau eta zonalde hau zuen kontrolpean egon beharko da. Bale? Bakarrik zonalde hauek zuen kontrolpean daudenea, aurrera ikusiko dugu nola egin itsasontxeekin, baina bakarrik zonalde hau zuen kontrolpean daudenean hasiko dira mugitzen desembarkoak egiteko. Bale? Eta paratxuteekin berdina, baina zeruan zehar. Orduan, orain dena ondo dagoenez, teorian, bai. Orain ikusiko dugu nora, hemen ditugun tropa hauek eta hemendik dauden tropa hauek, hasiko dira, ona etortzen. Bale, ikusiko ditugu nora, bere bideak, hori ikusten duzuen nora markatzen duen bidea, eta esango dute, ona, neuk ona. Bale, neuk ara, venga. Eta hemen geratu zaizkigun hauek zei, momentuz, hortik geratuko zarien momentuz. Bale? Zer gehiago? Ekonomiaria, bale, errekurtsonak. Hau esaten digu, falta zaigura errekurtsoren bat. Nola lortu? Bi eratara. Edo lurronde konkretu batzuk bere ganatzen, bale, soazten menu honetara eta menu honetan resistentziak, lekurtsoak, bale? Hau, laugarrena, izango dizue, provintzietako errekurtsoak, bale? Zonalde ezberdinetan dauden, produzitzeko egiten diren material ezberdinak, bale? No, hau da zuen iztuena, hau ez, no, ezin zan, hau bez, diplomazia, hau, normala. Eta beste era bat da komertzoaren bidez, bale? Klikatzen diogu, dela komertzoaren adala tekla hau hemen, ikusue jakin nahi baduzue. Eta zuzenean, ikusten duzuenez, kautxoa falta zaigu, bale? Kautxora goaz, eta hemen ikusten dugu produzitzen duten estatu ezberdinak. Gehienengotik, gutxienen gora. Nola lortuko genuke? Egingo genioke, Malaia Britanik adibidez, plop, klikatu, eta ikusten duzuenez automatikoki, sei bar ditugunez, bale, necesario 6. Horrombre automatikoki esaten du, 6 bar dituzu, bale, fabrika zibil batekin, dato importantea, zibil batekin, bale, fabrika zibil batekin, sortxe egiten ditugu, beraz, bar dituzunak, horrekin, kubrituta egongo litzateke. Priberaren mongo genioke mandar, eta jazta automatikoki hasingo litzateke importatzen sortxe hori. Gero jokoa bera automatikoki hasiko da esportatzen nahi dauena.
Bale? Daudo hori esportazioan eta bar, hemen aldatua dezakegu, bale? Baina ja gero zuen kontura. Eta horrein ja, pizkata denbora pasata automatikoki joaten da. Orduan, jarriko ditugu investigazioak, nik kasu honetan osa nahiko antiguatuko dagoenez, hasiko gara hemendik, bale? Hasiko gara, hasiera oso interesgarria da, hemendik hastea baita ere, hauek atxa eta hauek ere, hau eta hau, printzipioz. Ematen isolako investigazioan bonifikazio batzu, bale? Baina, bueno, horiek zuek jongo sarie begiratzen, konprobatzen eta bar, eta bar. Eta nik uste dut, momentu zorrekin, pizkat jarriko dugu, bale? Pizkat ala noran, bale, amazotzi dugu, armak garrantzitsuak dira, hauek B, tanke ligeroak, holan. Bai, ikusten duzien osaren aldatu dugu eta esaten digu berriz behar dugula rekurtsoren bat, kautzoa. Artilleria eta bi gehiago. Eta portua baita ere ditugunez bat gehiago jartzeko, jarriko dugu momentuz berdinak dira. Bai, hau fuera, ez ditugu zertako hiru kate, zuntzi berberekin. Hombre, harinago frekatzen dituzue, noski, baina portuak ere barko dituzue. Hor, nenguna da, gehitu itxasontxetan konboia, bale, fabrikatzen joateko. Nik beti infinito jartzen ditut, itxasontxen kasuan. Eta, akorazatua, submarinoa, destruktoreak, eta hegazkin ontziak ez ditugu, bale, kruzeroak. Eta gero baita ere interesgarri izango litzateke hegazkin ontziak investigatzen ditugunean. Bale? Hemen jartzen dizu zenbat tardatuko duen. Kasu honetan nahiko portu gutxi ditugu, bale? Nahiko astillero gutxi. Orduan, astilleroak egitea interesgarria da. Interesgarria egingo zaigu. Eta zer behar dugu, kautxo bat. Joango gara kautxora berriz ere. Eta honetan hasi garenez, bi eskatuko bizkiogu. Venga. Fabrika zibil gutxi ditugu, orduan hasiko gara baita ere fabrika zibilak egiten, bale? Fabrika zibil gehiago marinago eraikitzeko, basikoki. Hemen bi. Imaginatu, nik eskerroak egiten emanez, gehitzen duzu bat. Eta eskumako horrekin emanez, kentzen duzu bat, bale? Jakin dezazuen. Hortik, holan, hemen beste pare bat, gero esango dizuet hainbat gauza, bale? Adibidez hau da bonifikazio bat emango diona, bale? Harinago eraikiko dana. Gero eta fabrika zibil gehiago ikusten duzenez, bale? Gu genituen 40 erabilgarri. Eta gauden erabiltzen erabilgarri eta esportazioetarako 6 erabiltzen eta importazioetarako 2 teorian. Ez penalitzak, orduan 8. Hogeita mazortzi, beitu. Productos de intercambios. 2 fábricas civiles por 16 de caucho también. 22 fábricas en las que podemos usar 16 para el comercio. Vale, o sea, hogeita bi gauden erabilgarri edo. Eta, amar. Hemen, boamagost eta hogei. Topera gaudela egitzen. Gero eta fabrika gehiago, gero eta harinago fabrikatuko du hemen. Gauza guzti hauek. Orduan hasieran ona da hortik bust txikitxo bat ematea. Ia, nik esango nuke, ia toki guztitan. Ia toki guztitan, porque produzio hori eta gero gauzak errepatzeko orientasun hori asko eskertuko da. Bale, eta bueno, gero divizioenak ja joango gara ja zuek pizkat ikasteko eta garatzeko ondo divizioen mobidarekin. Hade, 6 hauek jarriko ditugu batetan eta jarriko ditugu hemen. Pizkat Iran vigilatuz. Hauek beste batetan eta jarriko ditugu Iran eta Turkian mugetan usten banau. Zaki zergatik ez nagoen usten. Eta orain Vale.
holan, zor, Turkia kontrolatuz. Hemen ditugu 4 soldadu. Zein kontrolarekin, kintzen zaizkio, bueno, horretara joango dira, vale? Hauek hemen jarri ditugu. Bueno, infanteria hauek Rumaniako frentean jarriko ditugu. Hemen gehienak Poloniarekin. Bale, adibidez. 45 divizio, ostia. Eta gero, hauek hemen. Zuek hemen. Eta zuek. Eta zuek. Beste batetan. Finlandian. Ba, eta etzen zaizku hemen reservatxo bat. Gehituko ditugula. Holan. Eta ematen diozue honetara. Eta adibidez hartuko diogu Finlandian. Eta bera bakarrik Finlandiako frente horretara gehitu egiten dira. Finlandian jarriko diogu. Gehienak ez dituzte ia abantairik. Finlandian jarriko diogu zor da sin suministros. Beitu hau. Eneko 40 gutxiago kontsumitzen du suministrotan. Interesgarria da. Gero. Honetan jarriko diogu adibidez rekonozimendu. Harinago joateko edo dena delakoa. Hiru hauek, hauetan gero hasiko gara nazten batzuk bestearekin eta bar, orduan lasai. Bale, hemen ditugunez 45, segurazki baten bateri igo beharko diogu nivela edo hauetako bat hartu. Kasu honetan hartuko du doctrina ofensiva, vieja guardia... Doctrina, hau jarriko diogu. Ancho de combate menos 10%, beraz, ondo etorriko zaigu. Ancho de combatea da, gero burruka baten tasodetenean, frentearen zabalera esan dezakegu nola baitan, bale? Orduan, frentearen zabalera hori txikiago izango da, eta hori guretzako abantai bat izango da, porque tropa gehiago izango ditugu toki txikiago batetan. Gero, hau dira Errumanian. Errumanian... Epizka zonalde menditxoago bat da. Orduan, sartuko ditugu igual tankena. Zituela divizio blindatu asko, baina... igual ez, igual blindatuak ez. Sartuko ditugu igual vieja guardia. Gero hau ditugu hemen. Gero galdertu aldi zaizkizue espezialistak zonalde konkretu batzuetan, eta jarriko dugu. Hau, Klara da, Katiusa... Girsun Panzerren, Klara da, Katiusarekin doana, beste tanke batetan, baina bera, orokorean como su brazo derecho esan dezakegu, ez? Bere eskumaldeko pertsona hori esan dezakegu. Eta nona da zen orokorrean pertsona, ez manik txartu orokorrean generaltxo bat. Vale. Eta horrekin gutxi gora bera, nik uste lehenengo tutoriala pizka simplena edo, sartu aldezakegu. Sartuko gara horrengo tutorialean adibidez esperientziaren movida hauekin eta guzti honekin eta guzti honekin pizkat sakonago. Eta sartuko gara igual baita ere pizka bat honekin. Porque eske tontamentien eta bost edo minutu joango gara eta ja pizkat luzea geratzen ari zait lehenengo tutoriali esateko. Nik uste dut pizkat basikoena gainetik kontatu duela. Gainetik, bueno, komien artean, nik uste dut pizkat basikoena kontatu dugula ja da. Eta beraz, horrengo zeian sartu gara pizkat esperientzekin eta errutatzeko tropen gauzekin. Nik ez dut hemendik ezer mugituko, vale? Eta zera geratzen ez bada geratzen oso luze, sartuko gara pizkat guzti honekin, zuek ulertzeko guzti hau pizkatxo bat, bale? Zertako balio duen guzti hau eta bar. Eta pizkat sakonago azaltzen igual, bueno, menu hau adibidez ja azalduta geratu da, baina adibidez menu hau azaltzeko, gutxi gora haren ikustu du ja azalduta geratu dela, porque azken finean da komertzialko materia ezberdinak,
bale, hemen aldatu aldugula, estatu ezberdinak, gauza berbera esango litzateke, baina beste estatu batekin, hemen esaten dizu adibidez estatutaren pidaltzen dion, eta bar, zenbat fabrikara hiltzen ditugun, nik uste dut gutxi gora bera, hau ja azalduta dagoela, beste edozein duda, bota komentariotan. Fabrika nahi ikusi zuen nola duan, gero eta fabrika zibil gehiago, gero eta niñago fabrikatuko dugu, eta hemen daude, gauza ezberdinak. Pizkat bai azaldu behar dugula hemen, pizkat sakonago, igual urrengokoan ikusiko dut, pizkat sakonago azaldu beharko dugu, igual gauza ezberdin hauek, bale? Bale, dauden botoi ezberdin hauek, bale, fabrikatzeko gauza ezberdinak, lasaitasunez joango gara. Nik uste dut hau gutxi gora gara klaro geratu dela, bueno, alanda ere edo zinduta bota. Hemen igual ez dudana esan da, bueno, hau da argita garbi zuek imaginatuko zuek, kostatu egiten zaizkizuen materialak, eta hau da efizientzia, bale? Produkzioaren efizientzia. Efizientzia hori hobetu daiteke investigazioen bidez, adibidez. Bale? Orduan, enfokeen bidez ere hobetu daiteke eta horrelakoak. Orduan, hau ere, egingo duna da, gehiago produzituko dituzuela, bale? Hori kontuan hartu izan behar duzuen beti. Hau dira, zendatuta dituzuen fabrika kantitateak eta efizientzia. Eta zuen produkzioa egunean edo hilaten edo dena delakoa, efizientzia eta fabriken kantitateen gatik neurtuko da, bale? Hemen ez dudan abez esan, eta egin dezakeguna da, hau. Nik gutxi dezaket hau markatuta eta fabrikatzen diren edo eraikitzen diren urrengo fabrika militarrak automatikoki hemen asignatuko dira. Bale, hori bez dut esan eta detaile igual momentu batetan garrantzitsua izan daiteke. Eta adibidez, baita ere ez dudana komentatu eta interesgarri izan daitekena da, adibidez, hau aldatzeko, pop, ematen duzu hemen eta hemen aukera ezberdinak agertuko diratezke eta pla, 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 bale? Bale, hau ez dut azalduko, utzuko dut horrengolako nekin zirikusia duelako, bale? Hobekuntzarena, bale? Varianteak sortu dituzu hobeagoak, gauza ezberdinak aldatuz eta hau kontsumituko du. Ikusiko dugu urrengoko saioan, bale? Porque urrengoko saioan ja guzti honekin sartuko gara. Nik uste dut hau bi hau azalduta geratu da, hau sartuko gara urrengoko saioan guzti honekin zirikusia duelako. Eta hau logistika, papapatiko hau da, bueno, fabrikatzen dituzuenak, behar dituzuenak, defizita, eta bar. Hau didez, balantzea. Hemen deko artilleriaz, deko hemen negatibo hau. Eta reservan ez ditugu, aldiz. Konboia debez, reservan ditugu eta meratzi, eta ez ditugu produzitzen ia bat berabez. Eta kontsumitzen duten errekurtsoa. Nik uste gutxi gara guzti hau, edo ia gehiena, bale? Honek zirkusia dutenak kenduta azeuta dago, beraz, besterik gabe, Katiusa agurtzen dizue, bale? Eta, ikusiko gara aurrenko tutorialean, lehenengo tutoriala da hau. Dozein duda, orain arte esan dudan bezala dozein duda, komentarioetan utzi, mesedez, baina benetan utzi, zeiatzeko lehenengo gauza hori konpontzen, bale? Duda horiek konpontzen. Beraz, besterik gabe, zaindu eta horrengo eta lagunok, agur!